Naturak badu berezko oreka. Bere edertasunak inguratzen gaitu. Egunero sentitzen ditugu eder mantentzen duten indarra eta pasioa. Arrasateko udala auzoan kokatzen da Kabuena baserria, eta urteak daramatzagu animaliak hazi, eta hortugintzaz gozatu, zein elikatzen. Ingurunea errespetatu eta produkzioa jasangarritasunarekin bateragarri eginez, lekuko baliabideen erabilera eraginkorra bermatzen dugu. Arrasateko Santamas ferian animaliak ikusgai izaten dira, eta produktuak erosteko aukera ere izaten da. Amona esne saltzailea izan zen Arrasaten. Ordutik datorkigu animaliak hazteko pasioa. Gaur egun, etxe inguruko larreetan libre bizi diren 100 abelburu inguru ditugu. Behiak, ahuntzak, txerriak eta oiloa. Ingurunearekin konprometituta egoteaz gain, baserrien etorkizuna bermatzen jarraitu nahi dugu, debagoieneko kontsumitzailearentzat zuzeneko haragi salmenta martxan jarriz. Hori agrokimiko, transgeniko eta palmondo oliorik gabeko elikagai ziurtagiriarekin bermatuz. Pentsu naturalez elikatutako animaliak hazten ditugu baserrian, eta abeltzaintza estensiboa burutu Udalaitz mendiko larreetan. Animalien erritmora egiten dugulan. Kalitate genetikoa eta ziklo naturalak errespetatuz. Jasangarriena produktu lokala kontsumitzea denez, debagoienean etxez etxeko banaketa zerbitzua ematen dugu. Txahal eta behi haragia. Solomilloa. Hamburguesak. Albondigak eta antxumea eskainita. Arrasate eta Bergarako ereindajan dendetan ere, badago produktuak erosteko aukera. Eredu agroekologikoa eta hurbileko, zein sozialki justuak diren kontsumo ereduak indartu eta garatzeko proiektuaren dendetan alegia. Web orrialdearen bitartez gure bizi eredua ezagutu daiteke. kabuenabaserria.com. Arnas eman nahi diogu bailarari, lehen sektoreko tokiko garapena bultzatu eta kontsumitzaileei kalitatezko produktuak eskainez. Kabuena baserria. Beste eredu bat posible delako.